Kaixo, bideo honetan azalduko dut honelako izenburu bat zelan egiten da. Eta egingo dut bigarren bloke honetan. Orduan, hementxe sartzen naiz. Eta behar dutena da taula bat. Txertatu taula. Lerro batekoa izango da taula eta zutabe bitakoa. Ertzaren lodiera guzti hau ipiniko dut zeroan. Ez dutelako inongo marrarik edo borderik ikusi nahi. Onartu, eta hemen txertatu behar dut argazki bat. Argazkia txertateko, hemen klikatuko dut. Eta irudiak karpetan sartuko ditut irudi guztiak. Importantea da Moodleko fitxategi guztiak ordenatuta eukitie. Orduan, examinar, eta eskritorioan prestatuta daukat jarduera irudia. Igo egiten dut, hementxe daukat orain, klikatu, eta, tamainaz nahiko ondo dago, bestela bertotik egin leiket. Ipini leiket adibidez 152 eta 152. Ikusiko dugu gero zelan geratuten da. Eta hemen beti ipini behar dugu ordezko testu bat. Zerikusia daukana irudiarekin. Batzutan, ari neitearren ipinten dugu igul tarara, baina testu hori gero ikusi iten da, ikasleek ikusi dezakete. Orduan hobeto adibidez, jarduera moduko zerbait ipintea. Onartu, hortxe deko. Eta nahiko ondo geratu da. Eta hemen, erdian, ipiniko dut jarduerak. Letria honditu ingota purtsu bat, eta ipiniko txegu urdinien. Eta oin, hauze estutu ingo dugu, eta nik uste otolan ondo geratuko da, ikusiko. Eta ederto baten geratu da. Aurreko egaz gure badota linea, bain biko litzake taulia estutxu haue. Barriro hemen klikatu, eta holako zozer. Hauze da guztia ingoz. Gero arte.